Sexu eta genero aniztasunaren jokora jolasten ari zarete. Pieza txikiak beste handiago bat sortzeko erabili beharko dituzue, eta horrela puzzle bat sortu. Horretarako, lan errastuko dizuen eredu bat erakutsiko dizuegu. Zorte on! Orokorrean, pertsonak neska eta mutil bezala ezberdintzen ditugu, hainbat ezaugarri fisikotan arreta jarriz, bereziki genitaletan. Ezberdintasun hau egitea lortzen dugu sistemak irakatsi egiten digulako praktika ezberdinen bitartez. Jostailuak, jolasak, anatomia klasea eskolan. Zer da? Neska edo mutila? Beitu, zakila du, mutila da. Zer, raza? Eta sistema honentzat erraza edo zailagoa izan daiteke ezberdintasun hau egitea, baina azkenean lortu egiten du bere egitura aldatu gabe, arazoa honetan egon daitekela planteatu gabe. Zein ondo, bizarra ateratzen ari zait, gizon baten itxura hartzen ari naiz. Wow, izugarri kostatu zait, baina azkenean lortu dut. Zede zorrezoa den hau. Baina gorputzak, anitzak, konplexuak eta askotan ez bitarrak dira errealitatean. Eta asko ez dira gaur egungo klasifikazio menderatzaileetan sartzen. Hori horrela izan dadin presio itzela den arren. Pertsona batzuk sekulako malabarismoak egin behar dituztelarik. Zelako mina bularretan baindar honekin. Ai, ez dago besterik. Guazen pizza batzuk jatera. Buf, ea zenbat kaloria dituen. Zer gauzzauden, ez zara anorexikoa izango. Ze zaila den hau, ez dut ulertzen, ni al nahi zarrora dena, nire gorputza maite dut, zergaitik aldatu behar dut. Bestalde, gure gorputzarekin bat datorren identitate eta jokaebide bat irudikatzen ikasten dugu. Emakume edo gizon nola izan behar dugun eta kategoria horiekin identifikatzen kasuan kasu. Eta honi, generoa esaten diogu. Hori beti dabil neskekin, ziur marika dela. Goa erraza dirudi, ez da? Ba ez da hain erraza. Generoa, alde batetik, sexista da. Hierarkia bat sortuz zeinetan gizonek emakumezkoei ukatzen zaizkien hainbat privilegio gozatzen dituzten. Eta bestalde, modu basati batetan menperatzen gaitu. Kasu askotan, modu jakin batetan jokatzera eta sentitzera derrigortuz. Genital batzuk edukitze hutsagatik eta ez beste batzuk. Ikaragarri gustatuko litzaidake azkazalak margostea. Osta, geroz eta zeiago egiten ari zeita hau. Zilegi izango ote da esleitutako generoa zalantzan jartzea? Eta gutako asko, ez gara esleitu zaigun generoarekin identifikatzen. Eta identitate menperatzaileetatik kanpo, alternatiba eta ibilbide alternatiboak sortzen ditugu. Hala nola, transerrealitateak, genero jariakorrak, ez bitarrak, gure generoa zalantzan jartzeak, inposatu dizkiguten jokabide eta nortasun arauak kolokan jartzen ari garela esan nahi du, besterik ez. Gizon emakume etiketa hauek txikiegiak gelditu zaizkit. Kontxo jokoarekin, ulertzen naizen ezela uste dut, zentzu zoa du esleitzen diguten generoa zalantzan jartzea, eta agian genero rola gaindituz gero, binarismoa gaindi genezake. Eta normatiboak izaten ikasteko egiten dugun ibilbidean, hainbat froga aurkitzen ditugu. Horietako bat, desira eta sexu harremanak izanik. Adibidez, heterosexismoa. Hau da, nola gidatzen gaituzten esleitu diguten beste sexuko pertsonekin sexu harremanak izatera. Eta ez bakarrik kontrako sexukoa, baizik eta esleitu zaion generoa behar bezala antzesten duena. Ze, baduzu mutil lagunik jada?
neska zahar geldituko zara. 30 urte iaia. Aurrak noizko? Erraza eta bizkor, listo. Gainera, kontrako sexuko pertsonen arteko adiskidetasun harremanak zalantzan jartzeko joera dago, beti erakarpena sentitzen dela pentsatuz. Hane, norbait ekartzen baduzu, lotara neska izan dadila. Zer pentsatuko duten itaz, Jone? Gustoko dudala esaten badiet? Buf, zelako estualdea. Uste dut ezin izango dudala hau denbora gehioz kudeatu. Era berean, pertsona asko sailkapen horretatik kanpo geratzen gara. Desira eta praktika sexual oso desberdinak gozatuz. Hala nola, sexu bereko pertsonak, genero ezberdinekoak, genitaletan zentratzen ez direnak, uzkiko praktikak, masturbatzera bideratzen ez direnak. Lasai, sexuaz gozatu dut, ez dut orgasmo bat behar. Listo, harrapatu dut. Generoa ez da egitura mugiezin bat behin sortzen dena ez den aldatzen. Uzten badiogu, gure bizitzan zehar moldatu egingo da. Eta iraganean erabili genituen pieza horiek behar bada ez digute gaur egun balio izango, edo posizioz aldatzeko beharra izango dugu. Zure modura egiteko aske sentitu zaitez. Gainera, gure sistemak zin egiten digu, berak proposatutako ibilbidea jarraitzen baditugu, egunen batetan normalitatearen arkupetik pasako garela, bat gehiago izanik. Eta horretan tematzen gara jolasean zehar ikusi dugun bezala, batzuk besteak baino gehiago. Eredua irudikatzea pentsatzen nuena baino zailagoa da. Baina pertsona askorentzat bete ezina den promesa bat da. Eta bat gehiago izaten saiatuz frustratu egiten gara. Beti dago norbait genero arauak hausten ditugunak epaitzeko prest. Eta askotan gure epaile bilakatzen gara, gure ekintzak eta harremanak neurtuz baztertuak ez izateko. Gizon edo emakume garela sinesten dugun arte. Naskatuta nago sartu nauten armairo honetaz. Sua emango diot. Oso jende gutxi mugitzen da aske heteronormatibitatean, eta honen aurrean, gutako asko, sexu eta genero aniztasunean bizi gara. Sexismotik haratago bizitza esploratzeaz gozatuz. Egia da, pertsona askorentzat arautik bizitzea oso mingarria dela. Baina arazo eta soriontasun ibilbide horrek guztiak bertute berezi batzuk ematen dizkigu. Ez genituzkenak izango hain zurruna den ibilbide normatiboa jarraitu izan bagenu. Beraz, bollera izan naiteke eta mutil bat izan gustuko? Garai batean transa nintzela uste nuen. Orain etiketa horiek txikia geratzen zaizkit. Hau pagotxa, hau bai dela askatasuna. Nik pentsatzen nuen moduan da dena. Ez da derrigorrezkoa jaiotzean esleitutako generoan gelditzea. Ezta rol horiek antzestea ere. Milaka aukera daude, eta horrein seinalea da gure inguruan dauden kultura asko. Zentsuetan, generoa, beste modu batzuetan bizi daitekeen.